Kaixo egunon, ni Iraide Iriarte naiz, Erlo Group enpresatik, Azkoititik, kontroler finantzieroa. Gure kasuan, Asinova proiektue ibili deu, kasu honetan, internazionalizazio programa bat, proiektu bat aurrea emateko, nuevos mercadoseko merkatu berrien lotean barruan. Kasu honetan, internazionalizazio proiektu honekin bilabu deuna edo nahi izan da merkatu berrietan sartzea, o gure presentzia daukaguna handitzea, eta Asinovak balio izan digu merkatu horietan, aukeratutako merkatu horietan, kasu honetan frantsesa, kontaktu berriak egiteko, bezero potentzialak identifikatzeko, eta gurekin lan egin nahi izango duten enpresak identifikatu ahal izateko. Asinova proiektua gure kasuan lagundu digu internazionalizazioko proiektu batekin, konkretuki merkatu frantsesean sartzeko. Oso erraza izan da administratiboki, dalako laguntza bat ez daukana karga administratibo handia, eta bai Spritik eta bai gure agentzia komarkaletiken, Iraurgi Berritzenetiken asko laguntzen dutelako, eta oso agila da tramitazioa, bai eskatzerakoan eta bai justifikatzerako orduan. Orduan alde hortatikan oso erresa edo agila dela esango genuke Asinova programa, eta guri asko lagundu digu aukeratu genuen proiektuan.